Nire zaletasunetako biri batetik letra mundun murgiltzi eta sormena dantzan jarti. Eta Ibai Zabalek horre gauza bisak lotu etxen dauz. Ni neu isatez irakaslina eta gaur egunin ikasgeleta sartu ezarren, esan eike arigi batek lotzen abela horreaz errealitatiaz, eta hori mundialara. Ibai Zabal argitaletxea mundiala da, bere sorreratik hezkuntza komunitateari laguntziaz gain, guri ere, gure asmoak eta gure ametsak betetzen lagundu digulako. Hamazazpi urtetik gora nabil Ibai Zabalen biharri, beti gauza berrizik ikesten, eta hori mundiala da. Ibai Zabalen 30 urtetik gora nabilanean, hasieran argitaletxe txikia ginen, poliki-poliki hasi eginda, eta gaur egun talde handi bagara. Bai lehen eta bai orain, nik asko estimatzen ditudan balioak hortxe jarraitzen dabe. Elkarlana, mimos lan egitea eta horrela lan egitea ederra da, mundiala da. Ibai Zabaleko komertziala izatea mundiala da. Beti gauza berrizik ikasten, eta hori mundiala da. Irakaskuntzin parte sentiuti mundialara. Ibai Zabalen lan eginez, niretzat garrantzitsuak diren bi alorretan nire aletxoa jartzen dut. Alde batetik hizkuntzan, kasu honetan euskera, eta hezkuntzan. Ikasleak eta irakasleak entzuten eta haien beharrak zeintzuk diren jakinez laguntzen saiatzen naiz. Horrela, zubi lana egin dezaket argitaletxe eta ikastoleen artean eta horrek asko betetzen nau. Zubi lana egitea mundiala da.